Bizkaian aurten bigarren karrerea da hause, hemen goiko basoan bueltaka ibiliko dire ordubiko resistentzian. Rekorridu polite da, jenteari aurrek urtean piloak usteakon, da aurten animau dire jente gehiago etorten. Eta hori da, resistentzia karrera bat, ordubikoa, 3:00 hasten da eta 5:00 amaitzen. Txapilloa egongo da, polite izango da gaurko karrerean nik pentsau. Salidea aurrek urtean oso polite izin zen, pero salidan ganean egon zan trialera bat gehitzean dana aldatz handikoa, da hor egongo da emozionante, egongo da gauzea hor. Gero Elisatik gora egon da tronko batzuk egongo dire, eta gero Zierruzta partean beste trialera bat egongo da. Eta informazioa edo hemen karteletan pegaute, edo ostean Instagramean, Dima Ofro bat Instagramean egongo da. Etorri tesela bai, pasoko da de puta madre, barre batzuk botako dorez, ekarri zerbezak, eta disfrutetan etorri. Eta kirola apoia pultzu eta azkenean galtzean doa eta ez da galdu behar.